pra, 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 é! Vale! Erra! Erra! Hola, pulamentu bajatze! Bueno, Gabon eta ongi etorri San Sebastián bezperako Finlandia berezira! Baina gaur burrun batako guena, izango ja gure gombidatuk, ikerri pila azkaulako, aurre suma joa denboi galdu gabe. Bueno, programa berezi da eta gombidatu berezik izango ikeu. Azteko, Juan Carlos Pizagirre, Donostiko alkatea, mentxe izango deguki. Bueno, eta San Sebastiana gastronomi gabe, ez taulako imaginatze gaur Martin Berasategi izango deguki. Eta jatiakin zer ikusiakan beste bat izango dugu izane, Juan txidatzi bai du, el basko que no comía demasiado. Zin izangoa ba, Oskar Terol! Eta, San Sebastianak ez dieto Donostin bakarri celebratzen, hain ere, beda zegua bakarrena izen. Beste herri askotane bai, eta nola ez, Azpeitin! Zaurtako hiru Azpeitiar peto-peto ekarri zeu. Xavier Saldias, Xavier Azkargorta, eta Iñaki Bergara! Aitu, eta hau dena errematatzeko beste Donostiar musikari batzuk. La Oreja de Van Gogh! Bueno, zorionak Donostiarrei, zorionak Azpeitiarrei, lakuntzako itazken finen ba, San Sebastianak... San Sebastianak ospatzen dituzen guztioi, zorionak! Eta guain... Guztu hartu joz. Torri, torri! Atxu! Atxu ondoan guain. Gaur San Sebastian bezpera da emeretzila, eta igande hau hogeita bila horra este esan nahi du. Hemen dikana horrea, atal berrikin bueltatuko gehala Finlandia! Gaueko behatzik eta laurdeneko inguru hortan izango, eh? Haupagu! Bueno! Eta gaur! Gaur aurreapen txiki bat ingo deu, bisionatu txiki bat ingo deu, ikusteko ze ikusiko deu urrungo iganden. Baina gehiagire, ze, hola, insinuatuz, insinuatuz, guk iten deun bezala xe gain ere. Guk ze insinuatu goina uneska? Bate, sarkasen. Bueno, hasi eikio, lehen bailen programakin bestela ez denborik emango. Eta gaurko eun bereziako publiko berezi ekarri deu. Unión Artesana Kompainia! Bueno, aizue, lehen esan bezala etxekuak, izeba osobak, amonak, lengusu, zakurra, bizilaunak, danak, haitu ondo, hogeita betikan aurrea, hileontako hogeita betikan aurrea, Finlandiako atal berrik behatzik eta laur denetan! Jarri barko dugu aurreapen bat, etxeko kia lerdea da jola, ongo diata. Aurrea! Bota, aurreapena! Kusi! Linda laguna,
Euskarari buruz hitz egingo dugu gaur. Orain segurukoei dituko 10. 10. Como la Coca-Cola. Coca-Cola 10. Igone, sakatu. Zer da edo zer? Japonesa jateko, ezta? Sakatu da markar. Bihar ikusiko gara, bale? Agur. Agur. Indotxa. Starring de Otibarco Francisco. Beste Starring, Irureta Goiena Irugarrena. Eta azken Starring, Patxi Pequeño. Artekarik eta mintzalaune, gehiu ikusi nahi bazue, baldukin gehiu, beste egiztago gehiu. Bueno, ba, baina idena itzi hogeita bilan, gaur emeretzila da, San Sebastian bezpera, eta gure gunbidatuk asko dian ez da xingo geha lehenengoakin. Donostiko alkatea, Juan Carlos Izagirre! Amai! Txeri! Ongi etorri! Juan Carlos! Ongi etorri! Juan Carlos Izagirre, ongi etorri berrize. Kare gasko, kare gasko. Oin guapo gaina txapelakin, alaxei ardu. Gaurre izan ez ez da hundila data. Noski baiet. Kara, txapelakin ikusita, zu meikoa zela esati gare. Ba, zendek izango luke, guen da zei joete hemen enberu nik, baina bueno. Bai, izatez, hemen mutil gizon xeri jo hau alkatea. Baina lehen urteko ekaina ezkerauztikan, alekila 2011 ezkerauztikan, Donostiko alkatea. Bai. Alare aurrez, auzo bat zerretan eta ibilitakoa zea. Bai. Noski, haure esan inbar dalako, importantia dalako, igeldotarra deulako, Juan Carlos. Igeldotarra bihotzez, jaiotzez, eta igeldotarra betiako. Igeldotarra kasta fuerte izango, Juan Carlos. Bai, bai, bai. Momentu dutan Donostiko alkatea, Donostiarra, petu-petua, baina bihotzia igeldotarra bai. Zuek zertate, asterista obelixeko galiarrak bezala, alekia, obelixo, olaxa gaztiz, olako galtzen. Agian, agian badago hortako zehozer bai, badago. Badaukau, gure xarma eta gure nortasuna, eta hoi defenditzie gaina gutxako oso gozo importantia da. Juan Carlos, kuriosidadea gaur angulak afaldu behar guen ja, alkateak gala, eta gaur beste bizimodu bat ematen duela. Ez detu uste, ez diatokatzen gaizti jamarrak eta ez du ematen amestinako. Arrautza prajitu pare batekin egaizki ez. Ez dia txarrak, ez dia txarrak. Bueno, aukeran, behin ezik probatu angulak, baina, bueno. Ba, gure, nik aztien itzen nian, noiz minka jatezian, Leno merkego komentian. Bai, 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 bai. Nia amak esate, uzu probatutako zean, hori joko arrantzale batek ekarretako, eta nia amaztea. Akorda hori, arautza prakituk ingo behin ere. Haizu, aurten urrezko tanporra behobiak eman do. Bai. Eta azkeneko urteetan, ba, bueno, ikusi daude deportista, jo, kirulariri eroi zaiela urrezko tanporra. Nik jakin nahi dut zuk behobia zenbat aliz korritxu dezun, korritxu balima dezu. Ba, enez gogoratzen momentu honetan, bakarra, oi inoiz ez. Agian bigarrena, agian bigarrena. Inoiz ez. Galdetzean, hijon, haber, marka espezialen bat baukezun, baina ez dut igual, galdetzen ez dut. Ez, korrik aitia eta pixka guztatzen zait, baina behobian baina izatea. Alare garbi dago proba, benetan potolua dela eta Donostiko izena zabaltzeko balitzu izateula eta ni ustez mereziula benetan eta... eta tokatzen zaio. Tokatzen zaio, tokatzen zaio. Hoxe da ez? Kuriosia da. Zuek ez da giti bila zaudeten, beho bian, eta hoi dana. Ni, ez da. Enuk egingo, bueno, laur denik ez. Ni animatu bai, baina geha puru emate izan. Ui lotxea, geha bukatzez bat. Gui berreina, gertatzen zaigu hona, etortzeakoan. Bai, bueno. Apuru eta lotza, baina, bueno, hemen gaude. Ondarlos, hartu arnazan, lasaio, iritsiko zea bukaera. Aizu, zuk San Sebastian martxan letra igualdak izu. Ba, noski. Bai, kantatzen nuke pixka, dano batea kantoko dugu. Gu beti pozik, beti alai, Sebastian balbala zeruan, Donostia bakarra munduan, ura da santua, ta hau da herrian,
horra zer dan gure Donostia. Otxai! Hola, Juan Carlos! Bueno, bueno. Bizkai, bizkai! Geo! Ebila eta iten baditu, agian kulpableren bat izango, eh? Guantuko gea, guantuko gea! Ara, ane, deitu abazkeu, ba! Gabon, Julio, sekundo tando ni, zer guzeate? Gabon! Aizue, ez aia zue Konstituzio Plaza junbehar? Konstituzio Plaza zerta junbehar dugu, sardin zerra baino eztu behoteko? Egi, egi, egi. Zentro de dian baka, gu, tamborra da, eh? Abai? Errazkoa. Tamborra da, batukada. Batukada, ez baino baino enfermera, kanbiatu indizkigu eta brasileña dia. Brasileña, baino zuek alare gure etorri. Bokailua, gratis emate zueta. Alde zue batukada pixkati, tia. Ni kantuan ebak egite, nola zan. Zapata paria, zapata paria. Zapata paria. Brasileña eta guzti Konstituzio Plazan, eh? Abai, ja. Baina, ez ge animatuko. Lastima. Zer dezu, eba? Pastilla hartu alde? Bai, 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 pastilla hartu. Nik pastilla hartu, eta gezu. Nervioso jartzen ez da paspa hartu eta. Julio, bai, bai. Zer balda gazo esateko? Bai, bai, bueno. Guzti bai, guzti bai. Atrebentzia handia. Keinuak egiten nahi zan da. Atrebentzia handia, espa, zera, alkate jauna. Izaire, zue gure, zue bezala udaletxen kiniela zaliageago. Kiniela, bai. Ta zuen reunillo eta udaletxeat jutei baldo zuegin batea. A ber, baina ze kiniela, ze zaten eitzatea? Ba, zuegin zade zue pleno iten, pleno. Gure, gure elkartzea, pleno alkintziteko eta elkartuiteko eta horretik, zuek ez aldo areak juteiko. Dupleak eta triple eskatana, itatxeago. Eibar Palamos X! Oita, Erbi Palamos X, oita. Juan Carlos, esa jozu, zuen plenua, kinila, kinezak alabatez zer ikusik. Alare, irukote horrekin ni bildurtu iten naiz, baina bueno. Ba, egila, plenoak izatea, luzia gainea, guna ezuenean konbiatu azaudete. Baina badute aspergarri puntxu bat ere, baina bueno, konbiatu azaudete. Aizu, Juan Carlos, tako izeko irurak arte zeik ezue plenotan. Nukon nalak ez urzekun dino. Nizia, teledonosten ikustu behiten jot. Geo pelikula ekiz aztea eta... Ba, ba, ba. Akara. Baina, txizia laportu jatu. Ba, denbora asko izaten da, eta tartian afaitxo bat egiten dugu. Baina, normalian itzein, eta entzun, eta... Ez da, bestelakoik, ez tia oso enteten igarriak, eh? Ez ez da. Bueno. Telebiztan ikustek gore, agian geho zerbe politagoa daulako, baina beste. Oi, oi, meti baldin bat guitxoitea bestela. Galdera bat. Pastilla tolek! Bai, bai, eske nervioso jartzen naiz. Egitxe alda, Juan Carlos, zera zure oinetako gogokuena katiuskak diala. Juan Carlos, hain hundia eta bateo. Pentsatez esan haikula izan helen urten alkate izendatu zituzten ekainian. Eta azaruan bertan, Donosti aldian aspaldin izan dako uholde handienei aurrin bar izan zenieten. Katiuskak igual lehenengo aldiz jantziko otezerik jurna, abertzen duzu matatu zinean. Ez, ez, Katiuskak ni etxe bueltan askotan ibiltzen naiz, eh? Osea, Katiuskak ezautzen ditu lehen dik. Zeuria dia ez dia udaletxakuak. Neria zian, neria zian, etxetik amandakuak. Hau bai, alkatea. Aztua zaintzen eta Katiuskak nire txaltzea? Noski. Zei, zendu aztuak? Katia. Oina? Katia! Egin ja alda hori, Juan Carlos. Egin ja da, eta noiz ben kampioiko aletxe jotela. Eta, bai, be, iritsi politikoak entzute ditut, eta nahikoa doze dote gara gaina. Beste batzuna baino interesanteguak igual. Bera, hor da bildun baita. Bai, ara, atrebentzia handia ez, pa, lehenko zentro de dian, guk kalen genuen, zer rebesitua genuen meiku bana, zu meiku bat, zean. Baita, baita. Eta, honea tortzeatik kalen genuen. Tardun jakin egin nuke, tenzitua nola da kaun. Bese die ingo aldi guztu. Apatu ere karri da. Ez da egin, zabe.
kondizio batekin, behar baiezko esaten mahu, talare bana mandan jetxizeizte eta ondo konportatu. Ilara garrita. Pintxo portatuko gara. Bai, Carlos, bai, de acuerdo? Bai, baina paste jartu aldo azkenian. Bai, bai, ni bai, ni bai. Alaba, alaba, torri. Formal, eh? Mandako zemen jagarriko den. Hola. Igual envis Toni. Hemen komen izaten da, relajatu dut, tia. Ni relajauta nao, itxarri, lasai gara. Gaixua. Ta guain, nola, inberde duzea, bestie... Ponen nola, bera. Gutxi gara, gutxi gara. Gutxi gara, gutxi gara. Gutxi gara, gutxi gara. Bakoite, pronostiko, zehuz esan jozuta horrekin. Zintzutza, gutxi gara. Zetanke hartze jozu. Bueno, hone, gatsa pixkat. Gutxi zio jango balui balo beto zio. Baina ez da hogeski, eh? Ondo, hamen katerineko ordeazteko bat eda, gaztetxe da, aike arreta. Horretik izango. Asalmonau izatea. Asalmonau, bai. Baka jugare guztetzen. Baina honi, bai. Baina gainon zen onda aldo. Ondo, no. Ba, nek ondo. Ondo, ondo, ondo. Partilea artea, ironi. Ondo, ondo. Zako ere, deskanzo ongi gara. Zixla! Kaixo, bai. Bueno, ni hau ez nila diretamente zadakat, ez no atzeko zehatik itxeko. Prostata, prostata! Bueno, tengo nino, favorez, eh? Aprovechatzen izan. Zeitu ningo deu, eh? Ez da pautxature, gorde hau. Vale, vale. Segi etxea. Tu zer dezu, Julio. Ni fistula bako jauta zoan izi. Zea, ten zituan nire hartu jozu favorez? Eixi ba. Amentu pixkat, venga, Julio, eixi. Hone, bajo eukiko, baten, gatzi geztu hone. Izketan, igartzen. Baina, koloren nantzen batez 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 Tentzitua altu bat, eta tentzitua bajua. Gerriti horakua. Gerriti bera bazen dut, nire honen. Goizien goizetik. Bai, goizize. Horre gaizia bat zeu. Bai, ditutue. Deno esan dugu, gerriti horakua hor nun bait, eta gerriti berakua bajo. Bajo, bajo. Oli, gerriti bera ito zantu bat, ditutue. Bale, bale. Eki sube palito. Oso, ondo, eskerrik asko. Bai. Bale, bale. Adio. Adio. Ondo pasa. Adio, adio. Filadelfia, aitza lehiotu. Filadelfia. Batzea ere, Juan Carlos, dauneko bat iguztu San Sebastian eguna nola ospatzezun, baina Donostiako talde batei berdinean galdetu behar dieu. Unizkeo gure zai daude, bak igun mezu badakatela guretzako musikariak eta donostiarrak. Aurrea, la oreja de bango! Sebastian bat bada zeruan, Donosti bat bakarra munduan, Hura da santua, ta hau da herria, ora zer den gure Donostia. Para un donostiarra la tamborrada es, pues bueno, nos sale la cosa, nos sale las olas, el churiurdin en las venas. Además es una excusa para salir de juerga con los amigotes y tal, o sea, comer bien. O sea que nos vale, vamos, yo creo que es un día perfecto. Este año nos pilla lejos de casa, tenemos un concierto en Murcia y no vamos a poder, pues bueno, celebrar el día de San Sebastián. La verdad que nos da mucha pena cuando vimos ahí que no estábamos aquí, porque bueno, pues salimos en la Peña Anastasio, es un día muy, muy entretenido, siempre recordamos el Día del Tambor de Oro como un día muy especial y seguro que después del concierto alguna pequeña celebración hacemos para recordar nuestro día. ¿Sí? El día que nos dieron el tambor de oro fue el día perfecto, maravilloso y soñado para cualquier donostiarra. Por cierto, que esto me recuerda que es el 50 aniversario de nuestra tamborrada, pues Anastasio, desde aquí le mandamos un abrazo enorme a todos nuestros compañeros. Y ellos son otros motivos por los que ese día fue sencillamente el mejor día de San Sebastián que podamos recordar e incluso podríamos decir que pueda existir.
nos han dado premios por todos lados, Grammys, ondas, cosas, pero siempre decimos, ¿no?, que para nosotros el premio especial y gordo y el bueno fue el Tambor de Oro. La verdad que fue un premio súper especial para nosotros, como decía Álvaro, que te lo den en tu casa, con tu gente, luego íbamos por la calle, todo el mundo te felicitaba, era, de verdad que fue espectacular, la verdad que ese día éramos felices plenamente. ¿No? Bueno, va, Donostia con lagun hoy. Azpeitiko lagun hoy, Danori, San Sebastián egun ospatzen dezuten guzti hoy. Zorionak, asko ospatu, ya que gu kanpon ibiliko gea. Asko ospatu, asko disfrutatu, eta gora San Sebastián, gora Donostia. Agua Finlandia! Hoy da, hoy, euforia. Auta, festa! Juan Carlos, aizi, festa sumatzen nahi dala, aizube, aztu baino leno, goatu. Finlandia berezia bukatu egondoren, retransmisioan goala bai Donostekin eta bai Azpeitikin, hoxe baie! Juan Carlos, ikusi, ze barra aleantea jarri zen. Eta nimo ez zure esan ezkio txapela izena, ze datorkizu zuri burura? Txapela. Txapela. Izen goitia, batetik. Zurea. Bai, eta bestetik, ba, bueno, taberna de Ibilia, nago nitxiki, bueno, gaztetik, eta nahi gure asoa zuten taberna bat, orain dik ere zitzen dena, Igeldon, taberna majoa. Txapela izenekoa. Eta gara jaitan, ba, tabernere bilintzala, eta oso hori men politak egitezen, bai, bai, bai. Eta txapela, txapelitak, zerbitzu ementen duten, esplikatu zu. Txapelita esan, plater tipikua, patata erdi osillata ego prejituta, alioli batekin, benetan eharra, guainik etxean ite ditut, nuiz binka? Eunen baten, etorri behar. Nik guna ere, pa, hoi probatzea. Urungo, urungo, bombia pena da honean, igual ekarriko ditu batzu. Baso, ondo. Ikai aldeu. Fernando, gui Fernando, ni berriz, Juan Carlos. Segi, segi. Bueno, bueno, oain gontan, kliente espezial bat eukiko zu. Euskal. Zer, hor, Fernando bat bat dautarte. Baten bat unizkio moskiatzen aiko, ala, segizazu. Bueno, oain gontan, Juan Carlos. Jota, jota. A ver, zeo zen dia leo. Kliente espezial bat egin, demostra beharko zu, zematen joko balioa dukuzun tabernero bezala. Venga, ba. Vale? Ba. Rufino, pasalarrea! Gabón, Juan Carlos, Gabón, postreis, personalmente, Saucia. Oye. ¿Ondo? Dile, bai, bai. Ei, seis de Fernando, ¿eh? Seis a teñer, Rufino, ¿eh? Auskalo, xilin un talle, xilin un talle. Seis viernes. Zemuz, tu zau. Ondo, xa miazko, hemen txe, bat izu, inutri de partial hartu. Onda, guztua, hemen txe, vivindo el cuento. Partiala, bakarri. Bai, bai, vivindo el cuento. Vivindo el cuento. Es, unero, buelta txikite, jo, mendiata, guztua. Bueno, va a hablar ni a Jareko Zayeu. Bueno, Juan Carlos, tú estás en Osea Camarero, va. Te estás en tu cliente fijo, va. Ni a Jareko Zayeu. Vaya, ok. Calidad. Va a gauzak eskatu ala, o va a ser ya, mostua, cerveza, gintonika, edo pintxua, txapelita, o tortilla patata, o dana dala kori, zuki marko zu. Jarri aizzi berdonekun, eta bate mutxu gabe bertatikan, barran bestaldea bialdu. Jale bila, hemen berdez margotuta ikustezu, ba? Horre, aino. Muga, hausia, zango zu. Eta bertan, eroi berko. Oso, ondo. Bertan, ez daudenak, ez zue balioko. Eta hortako minutu bat izango zu. Tatanak ean behar litu gehonek. Ez, aizzi berrek eta nik ean. Gula, ondo, ondo, ondo. Nik esnia, bakarrik. Bai, Txoin. Lan honetan egon izte txaketak. Oida! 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 Mantaliko! Baka pienta! Mantala! Bueno. Bai! Mantala, zementxe! Zementxe, oso ondo! Aero, Rufino! Bai! O Fernando! Bai! Azken ez da ikio! Fernando da zeio! Fernando! Ala ere taberna barra hoxe amarrakin, tia izan lia besta lian jartzen duen. Bai, egia esan bai. Egi eda. Baina, beharen nahiko raro xamarrare badata. Bai, bai. Bueno, listan zabete. Bai. Bueno, ze. Iru, bi, bat, zero. Bi gorri. Bai, bi gorri. Martxando bi gorri. Iba. Iapa. Ui. Bate dugu iu. Ez da bilo. Beste bat. Iapa. Brazta. Dios. Jaza. Bibelts.
¡Cuánto vives! ¡Venga, adiós! ¡Vamos a Tauci! ¡Epa, bestiare! Bueno, va, va, carrera está andada, chalo, pero va, Juan Carlos, un saco. Va, chalo, pero va. Va, genial, un peito, ¿no? Va, que no te la da. Bueno, va. Va, se va, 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 se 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 va, Bueno, Fernandito, esta es, ¿verdad que nervioso, Harry? Hemen dik aurrea askotan etorri behar duzu Finlandia. Eta horreko, bai, Finlandia, bai, bai. Baina santa, zuzerrekin da nola aterri duzitzean, eo. Peamento pixo eta egin etorreko naiz. Kontaile komunea eta gubitapen bide ikusiko dut. Bai, jo, jo, jo. Bueno, komunea egun da momentu bat den, eta gubitartian bakigu zeakin olasa gaztikin da perurenakin bilduta da hola eta bide ikusiko dut. Aurrea askolaiak! Iritsi txuk morroskuak todote errenuan Mafia bat montatu dute pasarrik iruan Akizu oain zen egoteiotan Eo nolako kontuzik inetan Inoiz ez zio jakitei gure aizkolaiekin Aizkolaiekin Batoz, batoz Aizkolaiak Batoz, batoz Aizkolaiak Batoz, batoz Aizkolaiak Gendu faetik ez bai jasau nahi betxun erdian aizkoak edo bat Ja! Baldak izuz zer dauen Euskal Herrian ugari. Bai, pinduk, putako miak, eta alperrak. Agian hori ere izango da. Baina hemen dionez, Euskal Herrian ikaragarri omen dago buruzkoia. Ba, botatze, llega, oiotze ina. Nik, oiotze inbazekat nahi aina. Ba, hor txak, azue negozitua. Negozitua? Nun! Batxea! Onde uzen ina, hona mende kalbuentzeko! Etxian daukazuen asaldu! Ta, nola hostia dieti betio produktu bai. Baseka, Jose Mari! Sirin faran, krase pelo! Krase pelo y fijador. Aurrea pentxo bat, earra, oire. Bueno, gusta lluvia. Juan Carlos, agur esateko momentu, ailatu zeigula. Baskerrik asko etortzatikan, eta beste bat arte. Gero arte, esatzeko. Bueno, segi, apaitea. Ondo pasau. Bai, berri. Gaur da bilar. Ondo pasau, Eskerrik asko. Juan Carlos Izagirre Donostiko alkatea, bai hoxe, eta guain Donostiko beste bi ilustre! Hemen ditugu Martin Berasategi eta Oskar Terol! Momento, momento! Hasi baino lehen kapritxoa daugat, eh? Venga, bota! Bueno, ba, bete zazuzue kapritxoa, favorez, gizona! Aizu, eh?
Oskar, neskatarten jarriko deu. Ai, ai, ai. Bueno, ze... Bello. Bueno, holako gonbidatekin gaur afari espeziala eta mundiala asegurata dokeu. Martin Brasdegi, sukaldaria, eta hau ikustezue, showmana, idazlia, komikua, musikarilea, sukaldaria, parrandala... Bueno, ez dautuko deu gehiago bitartian, Oskar. Bueno, zuek gaurko eguna non ospatzezu, zeik ez duen hundikan asteteate edo. Nervioso jekitza altzeate, ja. Claro, urte guztietan itxoiten gaurko eguna, eta, bueno, ni zukaldean egote naiz, eta geho zukaldetik bukatu, eta belase zubik gainen plater bat jatet, eta geho, ba, gaztelu bidekin izadat joko dut gaur iluntzian, eta geho bilar zubik gainekin arratzaldian, eta bilar iluntzian ere union artesanakin jarria da ere bai. Osa, que, tope, amabi ordu jo berra daukat. Horta jarrita. Jota jo, urte guzti. Jota jo. Jota jo, nire, nire. Zure jai. Zu jota jo da morrakin, emaiok. Jota jo, egun osoa, egun osoa. Oskar Zerol. Bai, egun osoa. Gabon. Zu nola espatetzu zeitzu, aber, jekitzea eta zeitzu lehenengo gauza. Bazkaldu eta farita dena eta jota morra eta aztakso eta... Jaia. Jaia, gaur da, gana. Bilar da, gai. Gaur da eta bilar. Gaur da, txiribitan bezala. Hoi ez genek iune, zu saksoa jotzen dut. Aizu eta zer, ni furiosia da, katze jate zuen gaurko egunean. Angula gora, angula bera. Ez da gula, ez gula, guk gula. Gula, solomillo. Gula del norte. Bakailan kokotxak berberetxokin, txakolinak inda nahiko plateronak eatzea, bai. Solomo piparrekin, eh? Gaur, afaldu dugu Martinen etxean, eberazategin. Claro. Solomo piparrekin, brabaz. Batea, afaldu dugu. Mayonesa, atun. Innovación más desarrollo. Montadito, montadito, viva y gusto a Montadito. ¿Quién monta? ¿Quién? ¡Rocking de cebollet! ¡Adiós! ¡Y con tu qué tal! ¡En la nube! ¡Fenómeno! ¡Hola, artista! ¡Bueno, bombón! Entre cocineros, nada, bombón. ¡Vai! Bueno, está. ¡Gabón de Zola! ¡Hola, Justa! ¡Mate Bumuri aquí, Nesurrita! ¡Jack! ¡Bueno! Beldurra Oskar, hazen zukaldari ilustre. Martin, gau prepateko deu plater bat. Kristona, Kristona. Ja, este si, fenomeno, tole bizitua gozo. Claro, un fenomeno, este tamén, Martin. Este si, bera zategi, mazko bako, chaval. Non usartu egu iatza. Adios, adios. Imaz de, jo zion imaz de. Adios. Erke, bolo, prepateko. Bueno, guazte bat, guazte bat. Bueno, venga, gaur plater curioso, digo. Bota. Vamos a ver, fundamento. Gaurko platera curioso izango. Importante angular. No dice que yo que entrase, que me quita plano. Martín, a ver si hay aquí. Rufinos. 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 Gaur hartutako Triskis, Rufinos, etcétera. Gehio. Hau ez dizena zuen, ba? Doritos. Doritos. Angulak jateko ona. Pika, pika. Terrazka. Tranqui. Hola, xe, gehio. Pitaditos. Tamponitos y morenitos. Montasea, nola dio. Morenitos y tigretos. Ramoncitos. Ramones.
jamonas. Isilik onai, jamonas. Isilik onai. Ositos. Montaditos, nahi alde, montaditos. Ositos, tak. Jamonas. Montadito, etorri horrea. Bueno, tamén. A ver, a ver, a ver. Venga, honekin, dana, honekin, plater. Dena del país, da. Dena, da, hau bak dizertako dan. Pa' que no te dé bajón de azúcar. Jack, Ed, plaquille, jota, ya, o Artuta, ya. Subidón, subidón. Label aquí, label aquí. Label, calita te ha. Yo, importante nada, os cao risquetos. Risquetos, a ver. Martín, hago así a la nian. A ver, Martín. Una la palabra, y chintiscar. A comenidad, Canal Plus eco película, ese que se un jaten, bestela que haces ego, a cenar y yo a naranja. Oh, sí, de que no, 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 Es niña, es niña. Va a ser igual. Uy, de. Va a ser igual. Va a ser igual. Reserva. Está, aunque ha sido, aunque ha sido. Bueno, hoy ha sido. Azucría. Azucría en un dos. Azucría en un dos. Azucría. Bien, es aquí. Ahora vengo de... Reserva. Ahora vengo de... Módena. Me ha errado, ¿eh? Módena. Ta teoría. Módena, ganes. Módena. Bueno, a ver, Martín. Plátera, no vengo. Lehenen así, angulakin. Angulakin aurrena. Oindik ambizi daude, eta barrura botako. Venga, bota, honean. Barrura, ondo bota. A ver, Terol, izia izde. Guarra indo. Fresa, limón, zena joe. Koska, hiteu, bizi daude. Iti ondo, ahem, ezka, huel. Eldo badia. Kontu, barrua. Kontu, kontu, kontu. Venga, venga, beste. Kontu. A ver, okera, tu. Rondito. Lengua, lengua. Lengua, venga, va. Lengua, adios. Adios, venga, venga. Earki, categoria. Taco para llevar tu lado. Taco para llevar, bota beste bi. Bota beste bi. Me gusta. Dorito bi ala iru. Dorito iru, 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 bota. Iru, dorito. Rufinos, rufinos. Gitanito. Risquetos. Risquetos, risquetos. Bota risquetos. A ver, mordoskai. Hola, hola. Hacen daño a risquetos. Hacen daño a... Hacen daño a... Todo va a ir. Sí, sí, le que orai. Mamari. Los dos, Earki. Gitanitos, gitanitos, garra du. Adiós, adiós. Oin berriz, a ver. Da, oin se botar. Eso, eso, eso. Azucría, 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 azucría. Gello, guay, gello. Azúcar, glas. Bota, bi cullara. Bi, ori, azúcar. Beste bat, biru arrena, venga, bota. Oita, subidón de azúcar. Eta baina es niña. Ez ne pixkat, bota. Ez ne pixkat, baserrikua. Baserrikua. Martín, oso komenti jute, ikuste izute, ez dut amaretu tebitea de tu. Baina, baina, tope, haman bierda makina, angulak eta bizi daude. Hau da, ez, hau baskulinaritik ekarritakoa da gau gozia. Nuntitalitik? Baskulinaritik. Oso ondo, viva Rusia! Viva Rusia! Viva Rusia! Donostuko gunean gora, donosti eta bioa Finlandia. Oie, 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 Aizu, oso ondo el rescate, eh? Oso ondo, oso ondo. Gara, iute txuki, eh? Eskerrik asko. Eskerrik asko, fenomeno, Guamari. Angulak ezan dira baino, bela, xe. Neko, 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 zure azena joakin da, bela, xe. Neko, bela, xe, importante nartu zeiguta, modena, modena. Modena, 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 txantxo, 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 De envidia está ahí. Azucra, problema y se metió con azucra aquí. Oiga, oiga. Ya está, fenómeno. Fenómeno. Ya está. Guaño, enseñe de azcapotro con el básico. ¡Es carri, chacurra! ¡Chacurra, carri! ¿Puro igual? ¡Purito! ¡Puro igual! ¡Purito! ¡Eso es! ¡Esto es un pecado! ¡Pecado! ¡Purito! ¡Jamonas! ¡Puro anésago! ¡Puro anésago! ¡Se baja bien esto! Bueno, a ver, está... ¡Hombre, un purito! ¡Tac, coche! ¡Hola, fenómeno! ¡Bueno! ¡Baldo de men! ¡Vaso de que hola! Angula bat. Txin, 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 txin. Ingo deu. Hola, garriko deu. Hola, garriko deu. Eta hoa ingo deu. Angula gineiatzen, bai? Osa ondo, fenomeno. Osa ondo, fenomeno. Osa ondo, presentazion. Martín, hau unea bota. No saltzean naiz. Txikitean hau unea bota. Vale, vale, vale. Unea bota. Angula, kontu, ondo. Bota. Arki, arki. Trat, earra. Bo. Hori, Oskar. Bo. Ardota zueta. Angula, adios, adios. Angula bat, hoi da. Angula, angula. Angula, CSI. Bai. Venga, ondo. Angula, adios. Bizikalo, Oskar. A ver, a ver. Bizikidan. Bizi, bizi, bizi. Vale, ondo. Ai, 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 ai. Arri, arri, arri. Importante, angula, importancia. Angula, angula.
bai etxe! Hacen año pisca. Hola. Hola, Jack. Categoría. Harry. Presentación. Oye. Zure liburuko protagonista, el vasco que no comía demasiado. Ah, bai, bai. Olako txorrada jate alditu. Bai, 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 bai. Angulak inda guzti. Angulak, dena, dena, bai. Oire, segizakola, segizakola. Martin, baki guztu danborran zuzentzen zalia zela, eta oso ondo zuzentzen zula. Horretik egin gaur zuzendari lanetan jarriko zaitu, atrebitza altzea. Atrebitu, bai, baino gaur zuzentzeko hemen union artesana dago. Horretu, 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 eta Oskarrentzako danborre bat ekarri zezue, pixka eta poio morra. Bene bai, nik nahi dut. Txikillentzako ere bai, eta netzako ere bai, orduan ekarri danborrak. Hiru danbor, favore. Bueno ba, la Unión Artesana eta la Marcha de los Gallos abestiaki. Ba. Oskar Terol, Martín Berasategi, eskerrik asko eta buru horatik. Finlandiako atalberrikin bueltatuko gehala, behatzik eta laur denetan! Bai, jauna! Eta gaina! Balak izuetze konbidatu izango etxe bikanden. Bota! Barbara goenaga eta izpea goenaga! Estamo gero, estamo! Que lo enseñamos, vaya
hoxe aurrapen bat ikusiko dut. Eta guena gatagarrak ikustitugun bitartian, beste fitxeje berri bat. Kendua ikotxina, gai jartzailea ikusiko deu, ikusteko desiatzen nengo ezate, ba gure bai! Gai jartzaile, hemen dazo gai jartzaile, kontuz dibidiai, gaia jatzeik ez baek nahi, oie, bato gai jartzaile. Bitxurri! Zu, Garbine, aspaldian eskondutako emakumea zara, eta zure senarrak ez dizu ezer sentiarazten. Zortziko txikian, bertso bat. Aurten, ikusi gazua aztero hemen izango den txortxaldea, hendu musikak eta jarrita, argik eta kenduta, emozio pixka emamu, anuntzitu egin behar dut, anuntzitu ba. Terriblia izango hau da, terriblia. Hola, hola, hola. Poi nausi, zan-zan, hor. Egon naixik, egon naixik, asintxo. Zan-zan eta hostetiak, nire zantako lan kentzak hori. Asintxo, kentzak, tenla. Topo ingo deu, Finlandiako, lehenengo saharda berria. Izan, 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 izan. Honezen, Mateu, analitik gago izeko zortzita. Ikusiko deuna, ikusizue, Barbara eta Izpea mentxe izango itxeo iganden. Bueno, Izpea, lehen esan deu San Sebastianak Donostiarren kontua bakarrekan ez dala, azpeitiarren ade, bai adibidez, horratikan, bueno, iru azpeitiar peto-peto ekarrik goi dugu. Xabier Saldia, Xabier Azkargota eta Iñaki Bergara! Hau batzue! Hau bai! Wuhu! Berdin, Baina arte, ez ginen elkarrez dutzen da. Olaxe, ala, esi ementxe behar. Bueno, hain ere zuko antola hau hemen inbitatu. Eseri, eseri, kasurio, jarri ementxe. Ni ementxe. Ni ondo erlatzea izago egine, Xabier, etorri honea, etorri honea. Honek ez dakit, amen. Jarri honea. Torri honea, politxe. Ondeko ondo erintzuna mene, Inbirilla, hene, iru azpeitiarrak. Aizu, hori da, magilakin ez, zese. Zer rendebu indio dena honi. Kasku berriaz... Zer da hori, azpeitiarrez traduziu zagoi rendebu hori zer da. Baina, de la diaspora. De la diaspora. Azpeitiara de la diaspora. Rendebu hori zer da, hori zer da. Ba, honi onartzi, o... Rendebu, rendebu. Hori frantzeza zelda hori. Frantzeza zelda hori. Zita, zita. Baina, rendebu, hamen esatean da, rendebu... Da, onartu dutela, eta haune egin diote, baina baina... Estimo handia. Reverentzia. Reverentzia. Bari bat da. Tipo horta. Baina, Xabier, zuri, egun izkiok eganekin berrogoi bat urte bada mazkizuta. Horreita bat, horreita bat. Ja, presentazioare, ja, ez dakik, guetela gutxire hemen izan zinan, eta mundu guztiak ez haute zaitu. Alare, ongi etorri, Xabier, beti ongi etorri jazea. Bai, Isabel, bai, Isabel. Bai, ama. Isabel, guen dikatu ki Isabel egin. Nao traumatizauta ez, Isabel egin. Bueno, eontzoye, eontzoye. Ai, gaia, tonto. Iñaki, tontorron, tontorron. Oi, faltakita egin batea. Etxeko, ai, ama, kaskurrio goen galekoa. Ai, baina, bea izangoa. Bai, bea da, Iñaki Bergara, guen dikaren ez duzu jakin goza izena dakan. Karo, goen galen atetako kaskurri, baina hortaz lan, lan askoindako atea. Azpeitia rentzago pio, pio. Azpeitien pio. Iñaki pio. Ni pio brinkolan ez dutu nun ara. Bai, bai, bai. Batea lan ibilitakoa geha. Batea, minen. Horratik, magina pelikulatan da ibilitakoa da. Bai, bai, bai. Eta? Bueno, Xabi, arazkar gota. Almodo barro, otea bileno. Zaten berriz futbol gizona, goiti beraino. Entrenatzaia eta esatari, Hori ere, bai, biak, bai. Azpeitia ra. Azpeitia ra, peto-petoa zu esaten duzela. Naiz da aita bergatarra izan, aita dama, baina ni azpeitia ra, bai. Jardinekoa, itorrikalekoa. Hoxen, babera, azpeitiarrak zeatelako etorri zeate honea, eta danborra da barru-barru sentitezu delako. Iñaki, zuzude bai, nola xatea ba, emazero mazolari biletakoa, zea? Danea, danea, eta zoldauten gazta hori. Zer?
Zolotzen gazta hori. Nik alar, tenian tamborra. Dira, argazkia, hor bertan ikusta aldezue. Bueno, baina, azteitin dana celebratzue. Meta, a ver. Hori zain hazioetako produzioen. Ze, guapo. Zain hazioetan. Guapo, el baino. Servilleta. Gaztio bai, gaztio bai. Servilleta eleanteak, azur. Lepone, kajeta guzti dau gaina. Eta, gio zea, nola zan ba, alkartasuna taldeakin egoitan marrurten ibilitakoa zea, hainekin? Bai, bai, eta bai, oza, azizanetik. Oita marrurten tamborra jotzen. Oita marrurten. Tamborra jotzen, berro eta marrurte pasa. Baina, alkartasuna egin, oita mar pasa. Izen hori, ze paspitiara alkartasuna. Azpitien arrozaleak eta lau bituen. Guri, arrozaleak eta. Zer? Horrek, Xabierre ertzen zuen arrozaleak. Arrozaleak. Taldea. Hori de beste elkarte bada. Bai, Napoleon jantzita. Este, galdetu behar zati arrozaleak izan adon. Bueno, beak, garbi esaten du. Zabi gineago. Kantaura laite zuten egan egin garai baten. Arrozaleak, hemen gato, partidu duanak irabaztera. Horaxe, gutxi kantako, gero kantako. Azpeititik etorri gera, eganen furgonetan egan, enbera oso harinak, baina azkarrak egan. Egan zula nire antzan hola zuen bihotikin, zu eganeko kantatzen atzatzen honet, bai, zaten ziren. Honen ligatuta, ni behotut, honeko. Honeko. Tamorra. Namorra. Ara, hor. Hongeste errazia, alkartasunakoa, guain bai? Beida, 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 izkinako izan dut. Martxu ez aziari, martxu ez ezak. Txokolo. Iñaki, goikoa eskerrak zuzen zuzen. Bai, eleante azko jarrita. Oso ondo. Aizade, eskozesak eta hor, esatie, azpilen ez duela zarra ematen. Ni neuri gano nel txaba. Katzotzile behotezkide. Ona, ona. Ni neuri gano nel txat. Ez errez, errez aipa. Xavier, azkar horta, zu gaurten disfrutatu, zeak danborra da, baki gurrun gurte hemen etzelango, Bolivia, no, izan motezean. Bai, larun batean bertan, nikoa. Kontatu etxeko izatik antzatzen Bolivia, zin motibo dezun? Bueno, ba, lehen egon itzanan bi urte, futboleko kontuak egiten, eta orain berriro nikoa, ba, hango jendearekin, hango gobernuarekin, eta hango enpresa batzuekin, gazteen futbola, ba, pixka bat lantzeko. Bueno. Aizue, ba, bueno, zue, ia, dana celebratzen zue, zandinozioek, zanzabartianak, dana. Gripeare bai. Gripeare, bueno, oire celebrado ez du. Aizu, ba, zu, bazoa zelako pena hartuta gareza, zuri omenalditxo bat indizeu. Ikusi nahi aldezu. Bai, nahi. Sartu ba, zampionza. Arratzaleon, txampion zaleok. Ni ere oso txampion zalea nauzue. Beti dago indeseableren bat, borat kazu honetan. Ongi diuzen bazaizu beti ere, Xavier. Azteko emaitzei emango diogu errepazoa. Nik uste dut, zeltirena nik enuen espero. Guzazue, zer nolako katu puzka? Ez, katu puta bat besteik ez da. Intzaurrak puzkatzen ditu, horrena. Aztero, aztero, gure ligak emandako, gure futbolak emandako jokalari mitikoen errepazo bat egingo dugu. Hau bai, hau. Laugarren postuan, zuretzat azki ezaguna den gizona. Ez, Johnny Gerriwelt ematen du orain. Ezkerrik asko zuei di. Gozatu. Zona zer baka zulua hemen, gara, gara, eski ez duiten. Zampionza ematen. Xavier, azkar horka jaunra, ze irutxo zaizu? Oso polita, gaina, bai. Ez da, lehenengo aldiz, nik telebistan alkainekin egiten ditutela horrelako gauzak. Garai baten, Xavier euskitzekin zorginen laratzan, beak egiten zuen erekin, personai bat oso maitagarria, Kevin. Kevin? Kevin, Liverpooleko intxa bat, eta aztelenero hamen izaten ginen. Kevin Keegan ez. Deitu, behar segurasko akordatuko, bala. Bai, noski. Horso, bai, noski. Bueno, Xavier Saldias, nik ezin epa, hola, aukera aukuten utzita, zu menukita kantatzeko eskau nahi nizuke. Jo, ni beti kantatzen, ari, ze, ez dek hau segizta egiten, hala. Motel, berroma imutetak ero, beste gau bateatik, ez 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 bai, guztana. Nahi joet, kantatzen hola, orduz, itxiten, bos minutu baina. Bai, eh? Eta bai, kantatzen, eh? Eta gehiagietzen, eh?
A ver, azpeitiko zerbait kantatza zuen. Pero dímelo. Deno batea, azpeitiko abestien da. Oida, Donostia egin gaude, gu, ni, azpeiti Donostia etorri nintzen da, bueno, esango izut, 68-an, 36 emezela, 68-an, ba, euskaraz gu barik den, azpeiti arrok, eta provintzik ditortze ganak. Oin ez azarrau Donostia arrak, ez azarrau, hori egilea. Eta, oine, lagun egiten. Eta, Danost, eharra da, tamborra da, eharra da, eta azpetien hori imitatze dugu, baina guk edako santu bat, bueno, inbirik iztaguena, zain San Sebastian inbirik iztaguena. San Ignacio. San Ignacio. Dauke zabat, martxa bat, jarri betu tamborra erugu egin jartu. Martxan! Enseiatu gabe dago, Enseiatu gabe dago. Egin jarri gabe daula. Iztaz, zuna izuna? Mekatxila eta betal. Ema, neurre! Sekule ez... Agua, Xavier, venga! Sekule ez zain... A ber, altxa. A ber, gora... Prest. Ignacio, gure patroia handia, Jesusen kompania, fundatu eta dezu armatu, ez da ez zainik jarriko zailtzunik, inolaz aurrean gaurko egunean, naiz betor Lucifer de arrua, guzirik infernua. Zure soldadua, digale haingerua, zure ingabea, da Jesus handia, garaitu ditut zure kompania. Etxaia ez dauka pedea, ez kristal legea, ez dauka bildurrik inungo aldetik. Ignacio hor dago, beti ernai dago, armetan garria, dauka kompania, txizpaz armandu, bandera zabalik. Gautetun, gultio pakea dezak, beti gau eta egu. ¡Oso no! ¡Aixa! ¡Agua, Javier! ¡Cuatro en gure! Gaur egun berezia, ni, atretzota hori dena ondo prestatu da. Eta egun berezia den magia berezi bat ingo dugu, bale? Orduan, pokerrezko kartauekin aukeratuko dugu kartat eta magia bizarro edo magia ezberdin bat dugu Donostiko egun honetan, bale? Horretarako, ni joango naiz kartak horrela pasatzen eta esango naiz ikutsuko duzu karta bat, bat bakarrikan ikutsu. Hori, seguro, bai? Eta erakutsuko dut etxen dena kondo ikus dezaten aukeratu dugun karta, bai? Orduan hemen txe bai, ikustazutela, eta zuek ere bai. Eta nik hau dena nastuko dut hemen, eta askatuko dut Xavier Mesedez kartak nastutzea, bai. Ni bitarten, nire kapela ukenduko dut, hor txe doa, eta gauza berezi bat ingo dut, bai. Bolivia musin etxaki eta horretik etxaki, ala, nik etxaki da. Sartuko ditu, karta guztik, hemen, nire txanonen barrenean, bale? Horrela botata, ondo nastuak, karta guztik, ondo, nastuak, bale? Hor txor. Eta hause dena, jarriko dugu hor maian. Eta beharko dut ere bai bitu. Da, morro nedaka. Soka honekin, gauza berezitxo bat egingo dut, bai? Berezila, erne guztiok, hau bat atzen badin bada. Bo, kristona. Badoa, jona zute pixka bat denola, tan, suabe, Hortxe, badoa, bale, ez zute sinistuko. Baio. Pixka gehiago, bale? Bigarren aukera. Bagoaz, venga, bigarrena. Venga. Angula, katako ya. Venga. Bagoaz. Hortxe, orain bai. Karta bat, bat bakarrikan, korapilatuta. Ze karta aukeratu zenuten? Bia. Biko biota. Eta ez zute sinistuko, baina zehazki, biko biota. Orain bai, txaro indar, txuta, bero. Bero bat, oien. Gona, Eri! Guk azulek espero genekiun baina oso ondo doa! Ondo ere bai, Ondo izan! Aio!
ingea, berezi, animatu ingea. Animatu ingea. Bai. Sentimo kabalería, sentimo kabalería. Azkar, inbiarko du bestela kaka jenzigo. Bai, bai. Zu kantinara, zutei. Bea, hori zutea. Zosketa egin dut, abeak, tokau zat jo. Egin, ja, bai, bai, bai. Bai, da, zu guztuan, ozea, zuzendari, zangozea, bai. Bai, hau beti txaranga zuzen zen, bai. Bai, bai. Ja, hau no, pastillan efetu abukatzez aio nian makirka aztea eta, eh? Bai, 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 bai. Ba, ni kozinero, ni hemen txintxo txintxongo naiz. Naia galdetu parrille, tamborra baino. Ba, ni kuxilioa nahi joet. Tatiago, jotxaturik, tatiago. Tatiago, baina hiru no bakarri, tatiago. Ez, otanak konpintxauta dute. Ba, oso, no. Hene, ait, gue, tatiago tarrak. Guain gontan behi jo behar dezuela zuek, tamborra da. Guke nahi deu, tamborra, ezin jaleu azpeitiarrak eta guke. Ba, ikustek hori karri, tamborra batzuk. Eta bueno, ja pixenak adespeitzea guteko. Ni prespare, tamborra, kasi baina nahi, zalditik etxiko nahi, beste da. Bueno, estalto, geho. Segur ikastinek, eh? Ba, guri, nazkatua. Ita. Hola, hola, beto. Hora. Ita, baina. Bueno, bueno, ba, entzeko. Iruro betarreko akin. Bai. No ves tres en un burro. ¡Ekarri, ekarri, demorradak! Bueno, ba! Eta gutxi bat asingo dira. Asingo dira! Asingo dira! Asingo dira! Imagina la mitinita! Txalo, txalo! Opa, kepe! Pasaje San Pedro es ese! Tori, zutzako? Gerri gubare bai zuaz. Bueno, ba, arte ikua! Laurin artesana eta Tatiago abestilea! We'll be right back.
asko deno gurekin ontzatena, izuentzako la Union Artesana, txalo bero bat zuetako! Donostiarrak ditugunak eurtxe, ba Martin, Oskar, eta... Guain, bai, azkeneko pieza joko deu. Coño. Presta al zaudete, bai. Bat, bi.